Aitaren jarrera, denboran zehar, ba, gero eta tradizionalagoa egiten dela, gero eta itxiagoa, gero eta radikalagoa. Eta magisteritzako bigarren ikasturtea hasi behar duenean, ba, aitak esaten dio ez duela ikasiko gehiago. Urrengo urtean, handik hilabete batzutara, ez da urte bat, ezkonduko dela 50 urteko gizon bategaz. Eta azkenean, hartzen du erabaki oso larria. Bere etxea ustea, familia ustea eta herrialditik ihes egitea. Jasminek topa behar dau kontaktu bat, nork eroan Europara edo beste herrialde batetara. Eta Abilango alde zaharrean ezagutzen du mutil bat. Jasminek ez dakiena da, Jean-Pierre husband edo bideko senar hoietako bat dala. Senar horrek zer egiten du? Baneska komilen artean babestu egiten dau. Hil edo biziko eskuidea du neskarekiko. Erabili aldu sexurako nahi duenean. Eta saldu aldu neska nahi duenean baita ere,